Iragan ostiralean egin zen Amurriok lehiaketaren finala. Deus Ez taldeak irabazi zuen rock metal estiloan eta Meridian taldeak aldiz pop zein bestelakoetan. Bigarren saria Oslo Ognis eta Tristan Murgi eta Obera taldeek eskuratu zuten. Guaia taldeak aldiz eskualdeko talde honenaren saria irabazi zuen. Gasco Amurrio. Noiz ez gara. Thank you.
Millezker. Placer bat, hemen egotea, zurekin. Eskerrik asko Gurigoko jende guztiei. We'll be right back.
¡Adiós!